Proiektua Amerikari buruz da, eta Amerikako tribuetari ere baita, bi kolonizazioetari. Espero dugu gustatzea. Eta Europatik Amerikara eraman zuten. Zenbait edari, zaldia, txerria, beia eta gaztana. Orain kolonizazioa kontatuko dizuet. Portugalko erregei galdetu zion bietara joateko eta zetz esan zioten. Orduan, errege katolikoei galdetu zion eta baietz esan zioten. Kolon Santa Mariarekin joan zen eta naia Pinzon la niña eta la pintarekin. Mila lareun eta larogeita hamabigarren urtean jendapen zuen mundua lagartu. Eta munduaren bukaeran erotzen zirela Kolon izan ezik. Kolon pentsatzen zuen mundua esferikoa zen. Berak errege
Errege katolikoari eskatu zion laguntza bere proiektua egiteko, eta esaten zen bale. 1982ko abuztuaren 3 hiru ikastetxeak hasi ziren bigarren. Bapatean nabigatzaile bat Sierra da Vista oihukatu zuen urriaren 9. Kolonpen pentsatu zuen Indietara iritsi zen, gero hil zen eta Ameriko Vespucio konturatu zen kontinente berri bat zen. Elkano Getariako mariner bat zen, eta munduari buelta eman nahi zion. Lortu zuen, eta bigarren bueltan hil zen. Zerrendago kritikoa, espero dugu guztitzen. Hemen kulturailekoen informazioa dago, adibidez Huitzilopochtli. Hemen debatean informazioa dago. Hemen naturalekoak daude, adibidez, Ternatibu, eta hau bada. Hemen aztekak kokatzen dira. Mexiko. Eraikin handiak egiten zituztenak nahi. Piramide mailakatuak adibidez. Aztekak artisauak ziren, eskultura, pintura, eta gauza gehiago egin zituzten. Hemen informazioa dago. Adibidez ezkerrietan ere idazten zela hieroglifikoekin. Hemen nekazari informazioa dago, eta dena Martinez ziren. Inuitak Amerika eta Groenlandia lurraldetan bizi diren tribuetako kideak dira. Ozeano Artikoan oso hotza egiten duen lekuetan bizi dira. Idazkera. Inuiten hizkuntza guztia gutxi gorabehera 80.000 edo 90.000 hiztun dira. Eraiketa. Inuiten eraiketak hirurak ziren. Hiruetan familia osoa bizitzen da. Hiruen sarrera ez zen oso handia, pero mantentzeko. Hiruak izotz blokekin egiten ziren. Inuit gizonezkoen betelehorrak etxeak eta eizak eta arrantza egitea direla. Fokak eta otso zuriak eizatzen zuten, eta emakumezkoenak bere janaria prestatzen. Larruak ondu eta jantziak egin. Inuitak beraien artelanetan irudikatzen zuten, beraiek inguruko gauza. Inuiten gobernuak ez zuten lagun asko eta beraien herriak utzen ari dira eta laguntza behar dute.
Maiaren informazioa bilatu dugu eta triptiko honetan jarri dugu eta ere marrazki batzuk argazkiak. Espero gustatzea. Orain Kokapena. Maia Erdi Amerikan kokatuak zeuden. Orain piramideen maiakatu. Eta ez izango izango maientzat oso bereziak ziren bere jainkoentzat ere eguzkia eta ilargia. Eta ere borroketan askotan hartzen zuten parte. Hieroglifikoa. Maiak sistema hieroglifiko bat asmatu zuten. Nekazaritza. Nekazari bikainak ziren, artoa lantzen zuten. Artisauak. Maiak oso artisauonak ziren. Hainbat gauza egiten zuten, adibidez, mantak, jertxeak eta hainbat gauza gehiago. Fisikari eta matematikari oso onak ziren. Gero hemen tribu honetara jarri ditugu. Maiak, azterak, inkak, basamortuko biztanleak, Remontadako handiestako indiarrak eta beste gehiago. Hemen argazki batzuk jarri ditugu. Hemen piramide mailakatuak eta hemen egutegia. Motasutako apaingarriak egiten zuten. Salakoan parte hartzen zuten. Matematika eta egutegia. Matematika asmatu zuten eta egutegia ez zuten egiteko bezala egiten zuten marrazkiarekin eraiki duten. Eguzkia eta ilargia ziren bere jainkoa eta soldadu idazkera egiten zuten marrazkiarekin. Eta bukatzeko maien desengerpena figurez. Langore mailako talde bat gara eta Inka proiektua egin dugu. Elikadura. Inkak nekazariak ziren. Kokalekoa. Inkak Peru, Ekuadoren, Kolombian eta Panaman bizi ziren. Idazkera, inkek ez zuten idazkerarik landu. Kultura, marrazkien bidez transmititzen ziren. Borroka. Atahualpak inken azken errega izan zen, soldadu asko zituen eta armadakiena osatu zuten. Erantzuntza, 10,5 tonakoak arropak ziren, zantzupizu handitzen arropa handitzen zuten. Desagerpena. Francisco Pizarro, soldado espainola, Inkak irabazi zuten. Artisautza. Inkak oso onak ziren. Zertan? Urrezko artelaria
arropa, eta tresnak egiten zuten. Lautagietako indiarren idei nagusia. Amerikako lehenbiztanak izan ziren. Arkeologoek diotenez, 40.000 urte asatik etorri ziren. Lautagietako arteko indiarrak bizi ziren. Tribuen arteko borrokat sarri izaten ziren. Tribu batzuk nomadak ziren eta beste batzuk berriz bizileku finkoa zuten, sementarioa ziren. beraien ohitura. Eizapikera joan baino lehen dantza moduko bat egiten zituzten. Famatuak. Will Bill, Hip Hop eta Buffalo Bill. Alma. Eizapikeko aktua eta soka erabiltzen zuten. Indiarrak gauza asko egiten zuten eskuakin. Adibidez, kona, zalia, txakurra eta adiskidea. Totemaren inguruan dantza eta barretan. Proiektu bat egin dugu eta basamortuko biztanleen inguruan hitzengo dizuegu. Kokalekua. Basamortuko biztanleak Ipar Amerikan bizi ziren. Mexiko eta Ameriketako estatu batuen inguruan. Amerikako tribun garrantzia handia zuten bufaloen naizen. Lana, gizona, negoziatzaileak eta ehiztariak ziren. Eta emakumeak artisaioak, portaerak eta bombak. Espainiar inperioak estatua mexikaren eta areberen kontra borrokatu zen. Idazkera. Txerokixekoia asmatu zuen lehenengo idazkera. Idazkera hau ere eta Guinebago deitzen dira eta beste batzuk daude. Eraiketa. Tipiak egiten zituzten animalien oihalekin, eta oihan makin batzuk hartzen zituzten. Artelana. Emakumeak bitxiak egiten zituzten eta gizona ehiztariak eta ehiztariak ziren. Basamortuko biztanleen tribua. Zuñak, kopiak, apatxeak eta narajoak ziren.
eta inuiten hizkuntza. Inupiak Alaskan ezagutu duten eta Groenlandian. Inupiak du Kanadan. Inuktitun Kanadan ere bai. Eta Kalaallisut Groenlandian. Kanpoan beti zerotik bera egiten zuen, eta iglu barruan zerotik gora. Tradizioa. Neguan, ezin zutenean, arrantzale joan, jokoak antolatzen zituzten. Eta familia guztiak zurezko txaboletan bizi ziren. Ziren inuiten argoa. Hemen daude betaurrekoak, Snow Goggles izenekoak, beraiek eguzkiaren izpi ultragorez babesteko den zituzten. Inuitek ez zuten gerrateetan parte hartzen. Zer jakin zuten? Karagua